Kaixo denoi, Ainhoa naiz eta gaur nator beroketan saio batekin eta ingo dut koreografia bitartez, bai? 3 abesti izango ja, bai? Gorpu guztia berotzeko. Besterik gabe, hasingo gea, mugitu etxean. Martxa, bezuak. Gora. Ireki. Femoral. Doble. Bat. Bat. Bi. Hasi da. Gora. Aurrean. Zabaldu. Bat, bi, 3, 4, 5, 6 atzea. Haupa, luzatu. Belau. Doble. Hasi da. Gora. Ireki. Aurrean. Luzatu. 6. Haupa. Berriro. Bera. Hori da. Jetxi, Geldi. Haupa. Aurrea. Luzatu. Atzea. Berriro. Haupa. Haupa. Ondo. Venga, hori da, Hurrengo kanta. Venga, con esa. Azkenengo aldiz. Doble. Bat aurrea. Bat, bi, bat. Bat, bi, bat. Zabaldu, Luzatu ezua. Ezken. Gerri. Zubi. Gerri. Hori da. Haupa. Aurrea, luzatu bezua. Zapaldu fuerte.
Ezker, zabaldu. Bestaldea. Doble. Vuelta. Segi. Vuelta. Hau ba. Doble. Vuelta. Vuelta. Zabaldu. Bi, bat. Bat, bi, bat. Hau ba. Ezker. Gerri hori. Ba. Hori da. Aurrea, luzatu. Zabaldu. Doble, vuelta. Vuelta. Segi. Doble. Vuelta. Vuelta. Ezker. Bi, bat. Bat, bi, bat. Hau ba. Aurrea. Hori da. Zabaldu. Ba. Doble. Vuelta. Hau ba. Vuelta. Segi. Doble. Vuelta. Hau ba. Venga, beste kanta bat, Bukatzeko. Bi. Lau. Bat, bi, hiru, lau, bi. Bat, bi, hiru, lau. Bina. Gerri. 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 Periodo. Gerri. Bera. Hau, hau, ba. Gora, gora. Bera. Atzea. Bera. Hori da. Ezkerra gora. Eskubil. Astindu. Ezker. Gerri. Atzea. Bera. Hori da. Berriro. Hau ba. Hori da. Bera. Bera, eta zabaldu hanka.
Segi. Azkar. Hori da. Bi. Lau. Hori da. Ezken. Gora. Gerri. Haupa. Bera. Hori da. Haupa, haupa. Haupa. Bera. Ezkerra gora. Gerri. Atzea. Hori da. Berriro, ezker. Eskubi. Ezker. Eskubi. Haupa. Haupa. Venga, Azkar. Haupa, haupa. Segi. Venga, equipo. Azkena. Ondo. Ondo, equipo. Espero gorputz guztia berotu zuela. Eta beste bat arte. Agur.